Gracias. Ahora es el turno de la portavoz de H. Bildu, señora Bakartxo Ruiz Jasón. Sí, porque han pedido los cuatro. Sí. Mila esker, Presidente Andrea, egun on guardion guztioi, eta lehenik eta behin eskerrik beroenak gaur etorri zareten guztioi. Pentsatzen dute ez dela erraza, bereziki zenidentzat gaurkoan, hemen medio hauekin guztiekin gainera, zuen egoera azaltzea, eta sentimenduak ere azaltzea, ez? Nik uste badela garaia, eta ja aste batzuk pasa direnez, uste badela garaia gauzak bere tokian jartzeko, eta behingoagatik hitz egiteko hemen injustizia batez ari garela. Eta injustizia hau, edo bidegabekeria hau, gazteekin kartzelan dauden eta auzipetuak dauden gazteekin eginda, eta esan den bezala Altsasuko herriarekin edo Altsasuko herritar guztiekin eginda. Eta injustizia honen atzean, gure ustez, bada montaia bat, poliziala, hasteko, mediatikoa, bestetik, eta politikoare bai. Eta batzuek hemen, alderdi batzuek injerentziaz hitz egiten dutenean, eremu politikoa eta eremu judiziala bereiztearen garrantziaz hitz egiten dutenean, nik ere gogora ekarri nahi dut, hemen tuit bat, Mariano Rajoy jaunak ekin ziolako bide horri, eta botere banaketa antza ez du ezagutzen, eta berak ekin zion esateari lehenengo momentutik hemen impunitaterik etzela egongo. Beraz, aipatzen zenuten arduragabekeria hori, mediatikoa eta politikoa neurri batean, nik uste dut bere tokian jarri behar dugula. Eta astapenean, tuit horrek markatu zuen gerora ikusi izan dugun guztia. Ikusi ditugu, entzun ditugu, adierazpen politiko larriak, ikusi ditugu erreportai lizunak, eta gazte batzuk baditugu, auzitegi nazionaletik pasa direnak, terrorismo delitua egotzita, kartzelan daudenak non eta Madrilen. COVID-eren salaketa bat egon zen, orain dela aste gutxi batzuk izan genituen parlamentu honetan, eta batzuek esan genien, arduragabekeriaz hitz egiten dugunean, nik uste dut salaketa horren atzean, helburu politiko batzuk bazeudela, baina arduragabekeria horrek ekarri dituen ondorioak ere mahai gainean jarri behar dira. Injustizia bat egon dela, guk garbi daukagu, egon badagoela, eta injustizia horri nola erantzun zaion ere ikusi behar da, eta zuek aipatu duzue. Parlamentuak berak onartu zuen adierazpen bat, herrian eman zaio izugarrizko erantzuna, mobilizazioaren bidez, eta gure ustez injustizia hori gainditzeko lehen urratsa argi eta garbi, zeuek esan duzuen bezala, gazte hauen berehalako askatasuna da. Kontrakoak ez dio bizikidetzari laguntzen, kartzelan gazte hauek mantentzeak ez dio inondik inora bizikidetzari laguntzen, kontrakoa, bizikidetza gaiztotu egiten du. Eta gure ustez gazte hauek minutu bat ere gehiago elukete barruan kartzelan egon behar. Batetik ez delako ulergarria, ez delako ulertzen, eta bestetik ez delako justoa. Guk ere era berean, garbi daukagu, muntaia honen atzean ere bestelako helburu politiko batzuk badaudela, Ugalde jaunak ere aipatu du, autoa hartzen baldin bada oso garbi islatzen da, hemen zilegi, eta gure ustez beharrezkoak diren eztabaida batzuk kriminalizatu nahi izatea, esate baterako desmilitarizazioarena, hori ere bada helburu politiko bat, eta autoan gazte hitz egin baino edo gertatutakoaz hitz egin baino, azken batean horretaz ere hitz egiten du, ezta? Desmilitarizazioan aldeko mugimenduak kriminalizatu nahi izatea. Eta ideia kriminalizatzea berriz ere, eta historia beltza dauka Espainiar Estatuak horretan, horrek ere ez du bizikidetzan laguntzen inondik inora, eta batzuk sinestarazi nahi izatea, hemen dena eta da lelo horrek indarrean jarraitzen duela, edo azkeneko 5 urteetan Euskal Herrian eta Nafarroan zehazki edo Altsasun ere ez dela zer aldatu, gezurra esatea da. Hemen badago zerbait aldatu ez dena,
eta nik hori ere esan nahi dut, eta da, sakanan, presentzia poliziala eta jokaera poliziala, hori bai ez dela aldatu, beste gauza batzuk aldatu dira. Eta amaitzeko, esan nahi nuen guztia esan dut, nik amaitzeko gure prestutasuna, lau talde ona behintzat, adierazpen hori bultzatu genuen bezala, bide horretan, askatasuna eskatzearen bidean, gauzak bere onera buelta daitezen bide horretan egin dezakegun guztia, guzti horretan laguntzeko, zoriontzea baita ere Altsasuko herria, eta mobilizazio horretan parte hartu zuten guztiak, eta gure aldetik elkartasun beroena senidei eta plataforma horren baitan bildu zareten Altsasuko herritar guztiei. Eskerrik